Halloweeneko festa ospatzen ari zirela. Eta ikusi zuten etxe zahar bat eta pentsatu zuten eta etxe zahar hori orain dela urte asko zen museo beldurgarri bat, baino inor ez zekien zela etxe zorgindua. Begira, etxe bat! Guaz, sartzen beha horaz. Bai, guazen. Eta etxe zorginduan sartu ziren. Sei lluna! Eta ere zehar mi hermanko zarea. Tatu bat! Zuzer egiten duzu! Bizi naiz hemen, miau! Una aurrera! Seguro handi! Zer egiten duzu hemen? Guk hemen bizi gara. Eta gure maskota katu bat da. Haren atera zaigu beste pasillo batetik. Nahi dezut ez alda bero hau? Ez! Zer egiten duzu hemen? Nik hemen bizi naiz. Os hemendik. Ez! Eta bi mutilak etxe zorgindutik atera ziren korrika, baina monstro denak bere atzetik joan ziren. Eta mutilak azkenean salbatu egin ziren.